historia, zeini erauzi gura, zaio memoria, diren gauzen erroak, bilatzen ditugu, ez direnak sortzea, baitugu helburu. Horretan, marraztuko ditugu galera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan, sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzak etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan eken. Horretan, marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, lanean nor dabil lantzan, sukaldean plazan. Sukaldean plazan. Bizitzeko modu bat. Bizitzeko modu bat. Hormetan, marraztuko ditugu galera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan. Hormetan, marraztuko ditugu galera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan, sukaldean plazan. Bai, mila aldiz irudikatu zaitut nire belarrira xuxurlatzen. Bai, orduak agortu zure gorputzeko azal guztia zeharkatzen. Gerritik heldu nazazu gaur bekaturik ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo itzegidazu dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat, guretzat. Gorde ditut musu eroenak, guretzat. Debekatutako jolasak, guretzat. Amaiera gabeko bidean, go bakoitzaren ostean dator, egu sentirik ederrena, orain bizitza guretza da. Zure begirada kontatu dizki zure taupaden sekretuak. Bai, gau honetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte zure eskuak. Gerritik heldu nazazu gaur bekaturik ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo itzegidazu dantzatu bitartean,
bizitza guretza da. Bakoitzaren ostean dator, egun sentirik ederrena. Guretzat, gorde ditut musu eroenak. Guretzat, debekatutako jolasak. Guretzat, amaiera gabeko bidean, bakoitzaren ostean dator, egun sentirik ederrena. Orain bizitza guretza da. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Zer dakite astu noiek, zure barne matxinadez, mamuaitira kagailurrik ez. Ez dezatela esan, merezi, ez duzunik. Buzpana zapaltzen, doktore, zaren hori. Porrota planifikatzen, akatsak bikoitz ordaintzen, probatu alduzu zeure burua barkatzen. Ez dezatela esan, apurtu, ez ginenik. Ez dezatela esan. Not
gustatu zar baten jokoetan denetatik ikusten hazia aukeratu ahal izango banu xutia izan nintzen nere zaldia beklasekoa izatearen konplejurik bat ederiz erdara traketxetan mintzatzearen aerez ondokoak nire eta niez kondena amaigabea gorrotua kudeatuko dut baitasunak izan dezan berak baino leku hobea amak ez du ezagutzen ere kuadernoaren berren aldean bere zako hobe badaola egin nahiago nuke beklasekoa izatearen konplejurik bat ederiz erdara traketxetan mintzatzearen aerez galtzen dizun latuek historio hobeak dituzte baino entzule honez eskas gaude eta kontu zibi gainontzekoen minorekin mina baino lehenago urtzena delako eta kontu zibi gainontzekoen minorekin mina baino lehenago urtzena delako O sea, a ver, el pájaro y todo luego a partir de ahí le mandáis vosotros, ¿vale? Venga, vale, va, ¿vale? Venga, ¿vale? Haz tu suya, Meni, coge ya desde aquí, a partir de aquí lo que te manden por el intercom. ¿Les oyes en el intercom? Ahí, tío. Cabrón. Ahí va.
más, ¿no? No sé.
dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain gero zabalik, besoak eta eskuak. Gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Bakoitzak urrateri berea, denon artean geurea, eten gabe gabiltza zabaltzen, gizatasunari bidea. Bete dezagun parkea aurretik eta ez geratu bazterretan, mesedez. Joan aurrera, mesedez, utzi atzetik datozen jendearentzat tokia. Probestu egutia, ze guztian ere ongi egoten da.
Guazen plaza betetzera, hurbildu ezkerreko aldera ere, mesedez. Itzali ezin diren argiak gara, sildu nahi dituzten ahotsak gara. Egunon Euskal Herria, ongi etorri Iruñera, ongi etorri gure hiriburura. Eskerrik asko Iruñeko kaleak berriro betetzeagatik. Orain gurekin hemen da Euskal Herria Bilduko idazkari nagusia, Arnaldo Otegi Mondragon. Eguardion guztioi, mila esker ona etorri zareten guztiak gaur Iruñara. Gaur sekulako eguzkia daukagu, eguraldi ona ere ekarri dugu. Pasaden urtean gogoratzen dut, hitz egiten hasi nintzenean eurila hasi zela,
eta ez geneukala inongo babesik, eta omen bilbotar bati esan nion zerbait jarri behar zela eta ikusten dezute. Gaur, por exceso, ea datorren urtean zerbait orekatua egiten dugun. Lehenik eta behin, nire agurra ona etorri zareten militante guztiei. Un saludo también a todas las organizaciones que nos acompañan del Estado español, de Países Catalán, de Valencia, de Andalucía. Aquí hay patria para todos. Eta gur, berezitu bat baita ere euskal preso politikoen sendi guztiei, eta baita ere munduan dauden preso politiko guztientzat. Gaur, aberreguna da. Euskotarren aberria Euskal Herria da. Eta komeni da ziurgabetasun aro honetan, arinkeriaren aro honetan, argi eta oso ozen esatea Euskal Herria Bilduk, Euskal Askapen Nazional eta Soziala bultzatzen duen esparru politiko eta militanteak ezegonkortasunaren aurrean, frivolitatearen aurrean, arduragabetasunaren aurrean, sendotasuna eta ziurtasuna ematen diola Euskal Herriari. Zertan, 3 alorretan laburtuko dut. Lehena, gure nazio proiektuak errosendoak ditu. Ibilbide historiko luze batetik gatoz, urrutitik gatoz eta urrutira goaz. Baina sendotasuna printzipioetan oso komenigarria da, ez despistatzeko, eta garai mugitu hauetan, berriro diot, ezegonkorrak diren garai hauetan, sustraiak sendo mantentzeko gure herrian. Gure nazio proiektuak zutabe sendoak ditu. Eta gauza oso simple batzutan planteatzen dugu. Euskal Herria 7 lurraldez osaturiko nazioa da, Euskal Herria da Euskaldunon aberria, Euskal Herria da askapen nazional eta sozialerako marko politiko eta nazionala, Euskal Herria da askapen nazional eta sozialerako marko nazionala, eta askapen horren prozesua Euskal Herri langilegoa da. Eta zeinek osatzen dute Euskal Herri langilegoa? Hemen lan eta bizi duten guztiak. Hemen lan eta bizi duten guztiak. Todos los que viven y trabajan en este país forman parte de este pueblo y son los protagonistas de este proceso de liberación nacional y social. Eta orain, nazio mailan zutabeak argi edukita, estatusaren inguruko hainbat eztabaida daude irekiak. Luzean, Euskal Herri luzean, bai Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberoan, bai Nafarroa garaian, eta bai 3 probintzietan. Eta oso laburki esan da esango dizuet zein dan gure asmoa zutabe sendoak duen proiektu nazional honetan. Asmoa da gure oinarrizko kanpamentua igotzea. Eta adibide batekin planteatu nahi dut gu prozesua nola ulertzen dugu. Hace ya muchos años hubo una expedición que yo quiero utilizar como un ejemplo pedagógico de cómo contemplamos el proceso. Nosotros sabemos y nosotras sabemos que el proceso culmina en la cumbre de una república democrática, socialista, euskaldun, laica, feminista y ecologista. Esa es la cumbre. Pero hace algunos años, una expedición vasca oyó la cima del Everest. Me refiero a la de Martín Zabaleta. No sé por qué se me ocurre esa, se me podrían ocurrir algunas otras. Y dejó la Icurriña en la cima del Everest. Ya sé que dejó más cosas, pero sobre todo dejó nuestra enseña nacional allí.
Las vías de acceso al Everest por la cara sur o por la cara norte tienen diferentes campamentos base. Hay algunos que hacen cima transcurridos 4 campamentos y hay otros que utilizan hasta 5 campamentos. El proceso de liberación nacional y social y el estatus consiste en que ahora que estamos en el campamento base podamos subir el campamento ¿a dónde? Pues hay otros 2 campamentos de aclimatación y uno final que es para hacer cumbre, lo más cerca posible de para hacer cumbre. Pero para eso hay que subir el campamento, aclimatarnos, gobernar el país y sobre todo necesitamos una cosa. Nosotros vamos a hollar la cumbre con oxígeno político y popular y para hollar esa cumbre vosotras y vosotros sois el oxígeno político y popular que necesitamos para hacer eso. Así que ez eduki zalantzarik. Vamos a ir hacia la cumbre con tranquilidad, sin ansiedad, con oxígeno político y popular, subiendo uno por uno los escalones, sin ningún tipo de ansiedad y con capacidad de visión estratégica. Horiek dira gure zutabeak nazional mailan, eta sozial mailan zer esan dezakegu. Orain dela urte batzuk, esaten genizuen, Euskal Herria gero eta antza gehiago du, Euskal Herria Bildu defendatzen dituen printzipio eta baloreekin. Hori horrela da. Eta askok esaten diazue, hainbateri oro besteri egurra emateko. Egurra bestera batetara ematen ari da herri hau. Eta zein da ematen ari den egurra kakotxen artean? Gure printzipio eta baloreekin Euskal Herria aldatzen ari gara egunero, etengabean. Euskal Herria feministagoa egiten, Euskal Herria independentistagoa egiten, Euskal Herria sozialistagoa egiten, Euskal Herria euskaldunagoa egiten. Hori da egiten ari garena. Y permitirme mostrarme muy orgulloso de este país, porque a nosotras y a nosotros nos gusta este país. Y nos gusta porque nos da motivos de satisfacción para entender que aquí se puede dibujar un futuro muy diferente. Eta hor, gure ekarpena mahai gainean jarri nahi dut. Es evidente que en este país hay una sociedad civil organizada, pero es evidente que en este país sí hay izquierda. Una izquierda que evidentemente plantea su lucha a nivel ideológico, de masas e institucional, que representa Euskal Herria Bildu. ¿Alguien piensa en este país que no podemos más que estar orgullosos de un país que ha planteado por primera vez una huelga general feminista? ¿Alguien piensa que no podemos estar orgullosos de un país que mueve centenares de miles de personas en defensa de su lengua nacional? ¿Alguien piensa que no vamos a estar orgullosos de este país si este es un país capaz de hacer una huelga general a favor del SMI, a favor de los sectores más desprotegidos de este país? Ese es un país del que estamos orgullosos. Un país que llenó San Mamés en defensa de la solidaridad con Palestina. Un país que hace patria para todos. Un país que defiende que es vasco y vasca todo aquel que vive y trabaja en este país. ¿Cómo no vamos a ser el futuro de este país? No aspiramos a estar por encima de nadie. Aspiramos a construir una patria, un país, una nación justa, honesta y que le dé a la gente un trocito de seguridad que le permita ser más feliz. Eso es lo que ofrece Euskal Herria Bildu. Eta estatus politikoan tresnak beharko ditugu baita ere, politika sozial eta publiko berriak egiteko, ditugun erronkei aurre egiteko, hor ere oinarrizko kanpamentoa igo behar da ziurtasunarekin. Eta baita ere, ziurtasuna ematen dugu nazioarteko anabasa hau gure gainean dagoenean. Nazioarteko desorden kapitalista eta imperialistaren erdian
gu gore posizioa irmoa daukagu, finkoa daukagu. Batzuk esaten dute, ez dugula gehiegi esaten OTANetik atera behar garela. Batzuk hori esaten dute. Kontuan hartzen dutena da, gu OTANetik kanpo gaudela. Euskal Herriak referendunean ezetz esan ziolako OTANi. Y si este trozo de país está en la OTAN, entre comillas, es porque este país todavía pertenece al Estado español. Este país ya le dijo que no a la OTAN. Y este es un país, eta gu gera esparru militante, eta herritar bat, oso argi daukaguna, zein dan gure posizioa. Gure posizioa antiimperialista da. Gure posizioa OTANen aurkakoa da. Gure posizioa gerraren aurkakoa da. Gure posizioa erreglen aldeko apustua da. Nazioarteko erreglen apustua. Gure apustua da mundu multipolar bat egitea. Eta horregaitik, horretan ere ziurtasuna eta sendotasuna eskaintzen dugu. El próximo 25 de abril, en el que también se conmemora la Revolución de los Claveles en Portugal, estaremos en Donosti para decirle no a la guerra, no al imperialismo. No a la guerra y no al imperialismo, por la paz, la autodeterminación y la soberanía de los pueblos. Y en ese sentido, Lagunar, quiero saludar hoy a gentes que están hoy con nosotros, gentes del Uruguay, de Venezuela, y significativamente hoy quiero hacer una apelación a quienes han portado el símbolo de Guernica, al pueblo palestino y al pueblo cubano. Al pueblo palestino y al pueblo cubano. Zeren horretaz ere harro egoteko moduko herria daukagu. Gu independentista gara, baina internazionalistak ere bai. Eta doakie hemendi besarkadarik beroena, bai Kubako herriari, bai Palestinar herriari. Eta doakie hemendik ere oso argi mezu bat imperialistei eta gerraren eta gerrazale guztiei. Este pueblo es el hijo de Guernica. Somos los hijos y las hijas de Guernica. Nos oponemos a la guerra, nos oponemos al imperialismo, nos oponemos a que cualquier acción que se haga en nombre de la OTAN se haga en nombre de nuestro pueblo, porque nuestro pueblo le dijo que no a la OTAN. Y esa decisión se respeta, se debe de respetar. Horregatik Laguna, bide osoan esan diate, gaur laburra mesedez, baina Kubari buruz hitz egiten nola egingo de ba laburra. Oso pozik gaude, alai gaude, gaur ere gutaz hitz egin dugu. Gu gutaz hitz egiten dugu, eta beste guztiek gutaz hitz egiten dute. Gu bakarrik gutaz hitz egiten dugu, eta beste guztiek gutaz hitz egiten dute. Os veo algunos aquí cara al sol. Y ya sabéis que ese es el resumen fundamental de la alternativa del PP y Vox. O todos cara al sol o todos en la sombra. Pero, y ahora voy con el final de mi intervención. Acabaré con algo un poco más distendido. Lehen aipatu izan dizuet, gailurra egiteko oinarrizko kanpamentua daudela. Prozesu hori kanpamentu batetik bestera ez da lineala izaten. Batzutan, laugarren kanpamentura zoaz eta ekaitza dagolako, eguraldi txarra dagolako, berriz ere jitsi behartzera. Beste batzutan, gailurra egiteko metro batzu falta direnean atzera egin behar duzu ez daudelako baldintzarik. Beraz, prozesua ez da lineala. Eta orain, autoritarismoak Espainiar Estatuan besteri beste, saiatuko dena da oinarrizko kanpamentutik bera eramaten.
Hori izango da bere apustua. Baina gauza bat argi eduki behar dute. Guk oso argi daukagu nondik erasotu nahi dugu gailurra. Oso argi daukagu oinarrizko kanpamentuak nun kokatu nahi ditugu. Oso argi daukagu lasaitasun guztiarekin batzutan agian atzera egitea egingo digutela. Baina oso argi daukagu bukaeraraino eta gailurra zapaldu arte herri hau aurrera egingo duela. Eta beraz, prestatua gaude. Horregaitik lagunok, mila esker guztiei, iraultza bat martxan dago gure herrian, balore eta printzipioen iraultza. Printzipio eta baloren iraultza zaila da, jendearen kontzientziari dagokio egitea, baldintzak sortzea. Zen eta herri honek badu ere beharra, printzipio eta balore askok berreskuratzeko. Eta horretan ere gu inflexibleak izango gara. Nosotros no aspiramos a estar en los gobiernos, aspiramos a gobernar. Y aspiramos a cambiar las políticas públicas. Y aspiramos también a que se produzca una revolución de la honestidad en las viejas instituciones de la vieja Euskal Herria. La Euskal Herria Bildu, que tiene un proyecto de liberación nacional y social, quiere también decir alto y claro que en nuestra Euskal Herria no hay lugar ni para el amiguismo, ni para el enchufismo, ni para el clientelismo. No es nuestra Euskal Herria. Y quizás esa sea una de las razones por las que no nos quieren en los gobiernos. No vamos a estar en los gobiernos para hacer lo mismo. Vamos a estar en los gobiernos para hacer políticas públicas que pongan a la gente en el centro. Horregaitik agian ez digute uzten hor egoten. Baina lasai egon, ez dakagu ansiedaderik, helduko gera. Aspaldi esan genuen, helduko gera zuen oxigeno politiko eta herritarrari esker. Beraz lagunak, lasaitasun guztiarekin, atxaldean disfrutatu, badakin musika eta jai egongo dela. Por cierto, orain dela gutxi, Laura Pausini egon zen kontzertu bat ematen Iruñan. Ez dakizuten. Eta tuit bat jarrizun. Esanez, estoy encantada de estar en Pamplona, qué mejor sitio para decir que amo a los vascos. Laura Pausini, que también debe ser de Euskal Herria Bildu. Eta nik ikusi nituen UPN-eko hainbat tuita jartzen, erabat asaldatuta, eta pentsatu nuen, joder, Joseba Sirón, la que estamos liando en Iruña. Así que, lagunak, disfrutatu atxaldean, eta beti esaten deten bezala, altajo, irabazi arte, gora Euskal Herria sozialista, gora Euskal Herria askatuta, gora gutarrak.
Baina, zier, sartzea...
Ikusi. Irudi baina jende desente dago,